2023ko azaroaren 4ko goizean Tolosako herritarren batzarra osatzen duten herritarrak eta udaleko ordezkariak batu egin dira. Udalak herritarren gomendioak ezartzeko egindako bidea aurkeztea izan da saioaren helburua. Ongizate eta osasun mentala izan zen Tolosako herritarren batzarrak jorratu zuen gaia. Herritarrak erabaki publiko batzuetan modu esanguratsuan inplikatzea bilatu du Tolosan lehenengoz egin den herritarren deliberazio egitasmo berritzaileak. Hain zuzen ere, gaiaren inguruan herritarrek 14 gomendio egin zituzten. Azken saio hontan Andu Martinez de Rituerto alkateak udalarentzat egitasmo honek duen garrantzia azaldu du eta berretsi egin du gomendioak ezartzeko udalaren konpromisoa. Ondoren, udal ordezkariek hitza hartu dute eta hurrenez hurren 5 gomendioen ekintzen berri eman dute. Rituertok arkitektura inklusiboaz jardun zen. Charles Iturbek nerabeak LGTBIQ+ eta suizidioaz. Eta baita espazio eta aisia gazteak proposamenaz ere. Aitor Agirre Sarobek gune berdeetaz. Eta Josune Sanzek konfiantza instituzionalaz. Aurkezpenaren ostean batzarkideak 4 taldetan banatu dira. Talde bakoitzean, batzarkideek beraien galderak zehaztu dituzte eta lehen ebaluazioa egin dute. Ondoren, udaleko ordezkariekin galderak zein kezkak kontrastatzeko aukera izan dute. Itxiera gisa, Naiara Goia Arantzazulabeko zuzendari nagusiak gomendioen implementazioari jarraipena emateko hurrengo urratsak aurkeztu ditu. Era berean, Andu Martinez de Rituertok hurrengo hilabeteetan emango dituzten pausuak deskribatu ditu. Udal ordezkariek batzarkideei proposatu diete, aurreikusita ez zegoen itzulpen saioa egitea 2024ko maiatzean.